inklusioaren olatura igotzen, esperientzia inklusiboak surfean. Inklusioa prozesu dinamiko bat da agenteak eta borondateak batzen dituena, eta guztiak dira protagonistak helburu berdin baten lorpenean, edozein kirol praktika jarduera inklusibo batean bilakatzea. Esparru honetan gaituz esporten lana nabarmentzen da, erabakigarria delako testu inguru arrakastatsuak sortzen, agenteen aukeraketa egiten eta koordinazio prozedura egokiak antolatzen. Eta bere denean txertatuta duten metodologia berditzaileen implementazioan. Guzti honek helburu zehatz bat jarraitzen du, ahalduntzearen lorpena kirolaren funtsa errespetatu. Gaituz Esportek bere filosofia, planteamendua eta metodologia berritzaileak eraman ditu surfaren praktikara. Kirol konplexua itsasoa bezalako elementu natural bat behar duena eta gizarteiztu inguru normalizatu baten barruan garatu dena. Gaituz Esporten lana inklusioaren funtsezko zutabetan oinarrituta dago. Presentzia, parte hartzea, aurrerapena. Presentzia, pertsona guztien partaidetza kirol jarduera. Parte hartzea, denen parte hartzea bermatzea rol guztietan, bai aktiboetan, zein pasiboetan ere. Aurrerapena, arrakasta lorpenaren bidean. Jarduera mota hauek agente desberdinen bateratzeari esker burutu daitezke. Federakuntza, kirol modalitatearen espezialista eta inklusioaren prozedura posible egiten duten bideratzaileak. Gure txapelketa garrantzitsuena da, baita federarte jaiozen tokia ere, estatu mailako historian eragin handien aduen surf txapelketa da. Inklusioaren olatua surfera ekarri dugu, horrela aukera berdintasunak lortu eta parte hartzeko aukerak ezkeine ditzazke. Ezgaitasuna duten pertsonentzat surf kirolean eta testu inguru natural batean. Horretarako, estrategiak errezten dituzten lagungarri diren baliabideak eskaintzen ditugu kirola egin ahal izateko. Adibidez, aldageletan asistentzia, erabiltzaileentzat eta familientzat kirol praktikaren inguruko galderak eta behar anitzak aurkituko dituzten koordinaziorako eta informaziorako puntu bat, lekualdaketan akompainamendua, beharrezkoak diren laguntza taktikoak, ondartzaren eta uraren ibilbidean eta profesional espezializatuak. Aurten, uretan egingo den jarduerari ere, enpulta bat emain nahi izan diogu. Metodologia berritzaileak planteatuz uretan eta surfean. Azkenean giza baliabideak askotan premiazkoak dira, baina baita garapen pertsonal bate bai, non behintzat jabein hasiera baten giza rekurtso asko erabiliko ditugu, baina behin autonomia eta erosotasuna lantzen azten geanean, ia pertsona horrek bere surfaldiak ere bakarka botatzeko aukera izan dezala, asistentzia murrizten eta autonomia gehitzen.